Eta UEU-den izenean, mila esker etortzeagatik, dakizuen bezala, gunetuz webgunea aurkeztea da gatoz gaur, eta nerekin daude, hemen eskuinetik eskuinera, daukagu, alde batetik Ana Novoa, psikologoa, gero Eneko Mendiluze eta Luisa Armaizabal, UEUko psikologia sailburuak, eta han eskuinean Nur Ahem psikologiako ikaslea. Zure onda. Bera da Nur. Ze? Ni Ana naiz eta Nur bea da. Bakatu. Lasai. Bueno, bakatu. Nur psikologia ikaslea, eta Ana Novoa psikologoa eskina. Eta gaina berak egingo digu demoa, bakatu behar naizen. Bueno, dakizuen bezala, Udako Euskal Unibertsitatea, hainbat sailetan eta hainbat arlotan lan egiten du, baina helburutako bada komunitate zientifiko-teknikoaren klinkotzea eta saretzea nolabait. Ikaslariak, irakasleak, ikasleak eta profesionalak elkar ezagutzea eta euskeraz aditzea eta denen artean ikastea. Zorionak eman behar dizkiet psikologia saileko partaidei, izan duten ideia eta ekimena aurrera edaman dutelako, integratuta, eta iruditzen zaigu halako egitasmoa, halako guneak oso beharrezkoa direla, helburu horrekin, ez? Euskal komunitatea elkar ezagutzea eta elkarrekin ikastea. Batez ere gaur egun nolabait etengabeko formazioa edo bizialdi osoko trebakuntza hori gero eta garrantzitsuagoa denean, eta pentsatzen du psikologia arloan bereziki nolabait nahiko profesional independente asko dago, eta formazioa eta ezagutza dako behar handia dago. Guzti dugu, egitasmo hau arrakastatxoa baldin bada, beste sail batzutara ere edatzeko aukera egongo dela, eta besterik gabe behar nahi do zorionak ematea, eta hasiko gea aurkezpenarekin. Orduan, lehenengoz, Ana Novoak hitz egingo, bakatu. Luisa Armaizabalek hitz egingo du, eta bera esan bezala, psikologia saileko zuzendaria. Bai, eskerrik asko Iñaki, eskerrik asko, eta egunon, guztioi, psikologo euskaldunentzat ametsa, gure ametsa gauzatu deneko egun pozgarri honetara. Psikologo euskaldunon ametsa esaten dut, 2019ko azaroan Eibarren egin zen psikologo euskaldunen 3. topaketan, argi gelditu zelako gutako askok, psikologo euskaldunen sarea osatuz, gure lana plazaratu, psikologo lanak euskeraz egiteko baliabidek eskuratu, eta antzekoak lortzeko aukera eskainiko zuen tresna batekin egiten genuelako amets. Eta zorionez gaur, osasunaren munduko egunean, tresna horren jaiotzaren berri ematera etorri geunea. Gunetuz webgunea du izena. Eta, psikologo euskaldunak bilduko dituen gunea da gunetuz, bakarra gainera bere alorrean. Uste dugu haundia izango dela gunetuzek euskal gizarteari eta bereziki psikologo euskaldunei egingo dien ekarpena, besteak beste Euskal Herri osoko psikologo euskaldunen bilgunea izango delako. Halaber, webgunean egingo den jarduera oro euskeraz egingo denez, euskeraz izango direnez bertan eskainiko diren baliabide guztiak eta euskaldunak izango direnez bertan parte hartuko duten pertsona guztiak, euskeraz eta euskalduna izango delako. Divulgatzaile izaera izango du ere webguneak,
Psikologiaren arlo ezberdinekin zerikusia duten eta euskeraz plazaratuta dauden baliabideak hedatuko baitira webgunearen bitartez. Izan ere, baliabide horiek bildu eta gizarteratzea da gure helburu nagusietako bat. Beraz, edakuntza tresna paregabea izango dela uste dugu. Gero, parte hartzailea izateko asmoz sortu da gunetuz. Euskaldunen, bertatik psikologo euskaldunen parte hartzea eta implikazioa sustatuko baititugu. Eta formatzailea izateko helburua ere badu webguneak. Erabiltzaileen formazioa bultzatzeko hainbat eta oso baliagarri izango diren hainbat webinario, ikastaro eta hitzeldi iriki antolatzeko asmoa dugu. Beraz, formatzailea ere izango da. Eta azkenik, generoen arteko parekidetasuna sustatu nahi dugu ere webgunearen bitartez, gunetuz webgunearen bitartez. Hala, euskararen erabilera ez sexista egiteko eta genero parekidetasuna sustatzeko hainbat baliabide eskainiko ditugu parekidetasuna delako atalean. Eta atalez hitz egiten ari naizela, orain, Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultateko irakaslea den Ana Noboa Fariñasi emango diot hitza, berak ataloien guztien inguruko informazioa eman diezagun. Bale, eskerrik asko batetik etorri zaren jorik eta Luisari hitza emutiatik. Naiz askoz geixo luzatuko helburutan eta azken batian Luisako ondo esplikau dauelako, dala psikologo euskaldunon arteko saria osaketako baliabide bat, baina ez bakarrik psikologoantzat erabilgarria izango dana, baizik eta jendartiari psikologia mundua gerturaketako modu bat izango da. Orduan, proiektua aurrera iruan alizateko, juntau ginen arlo ezberdinetako psikologuak, izan arlo akademikoa, ikerketan edo irakaskuntzan gabitzenok, edo arlo profesionala, arlo klinikoan gabitzenak eta abar, eta Udako Euskal Unibertsitatean laguntza eta babes osuari esker, aukeri aukidu webgune hau plazaraketako gaurko egunean, azken batian. Atala zingotzuetnik berba eta zehazki 6 ataletan dau banatuta webgunea. Izango daianak forua, albistegia, eskaintzak, psikologia, parekidetasuna eta baliabideak. Pentsau du, egokisa izan aldala, oin pilin bat atalan inguruan gabitzela berbetan, sartzeia webgunean hobeto ulertu alizateko. Azken batian, nik bestela jemot berba, baina ez bada ikusten, zaila izango zalako ulerketako pilin bat. Orduan, gunetuz.ueu.eu zen sartzen bazarei, hau izango zen hasierako horrixa, eta hemen, kontu ezberdinak dauz, batetik badibidez gero ingu berba foruan inguruan eta foruan parte hartzeko ezinbestez izena emun beharko da, orduan, dago aukeria saioa azteko edo erregistraiteko, gero berri eguneratuak dauz bebai, hemen, berri xenak dianak hemen agertuko dira, honen inguruan dagokizan atalian ingu berba, eta gero hemen eskuman agerketan dan honetan egongo da beti hilabeteko esaldi bat eta bideo bat. Orduan, aurkezpenian enaiz hartuko, zedazken batian pilin bat webgunean nundik norakoak esplikaiten da, orduan enaiz hartuko hor, baina atalai dagokizonez. Esan bezala, egongo da forua. Foruak gura dauena da, izatea, psikologo euskaldunon elkargunia azken batian. Beraz, horretarako bi azpiatal sortu du. Batetik egongo da hitz eta pitz, eta bertan inguna da, eztabaidak sustatu, hausnarketak bultzatu, izango da gune bat idazteko, psikologiakin edo, euskeriakin da psikologia uztartuz, ze gaik mubilen dozkun, pilin bat hortarako izango da. Eta gero daku beste azpiatal bat elkar ikusten deiketan dana, eta bertan ingo dana da, izenak esaten duen bezala, aukeriokiku elkar ikusteko, webinario bidez, edo ikastaruak inalko dia bertatik, edo biltzarrak, olako kontutxuak, ez? Komenta duten bezala, justo atal honetan parte hartzeko, bai emun beharko zan, izena erregistrauen beharko zan, baina hori, gratis da, eta da, bedozen paginatan izena emuten dan bezala. Bestalde, beste atal bat izango da albiste gisa, eta albiste gisan, kargaiten bada,
dauena da berri ezberdinak, psikologiakin loturia dakoinak, eta, euskeraz dauzenak, noski azken batian dana ongo dalako euskeraz. Bestalde, daku beste atal bat eskaintzak deiketan dana, eta eskaintzak izeneko atalian, zehazki, bi eskaintza mota gongo dira. Batetik, lan eskaintzak, eta lan eskaintza honeitan, pila joko tobetik usteko, lan eskaintzatan agertuko dianak dira, psikologian jardunakin zerikusia dagoen lan eskaintzak, eta baldintza bezala edo euskeria eskatuko dauenak. Hau da, ez da izango edozein, psikologia arloko edozein entzat, baizik eta euskeria balorauko dian lan eskaintzak izango dira. Eta bestalde, dau beste azpiatal bat ikastaruak deiketan dana. Hemen, ikastaro ezberdinak jarten fango gara, psikologiakin zerikusia aukiko dauenak, ez? Hau publikatzen dauenean euran ikastaruan eskaintza, psikologiakin loturia dakoenak, hemen alku sartu. Honeitaz aparte, dau beste azpiatal bat psikologia deiketan dana, eta hemen baita pilima danetik topau alda. Batetik, psikologo euskaldunon lana biztaratzeko eta gizarteratzeko argitalpenak, itzulpengitza eta ikerketa izeneko atalak dauz, baina atal honetan ez duzue bakarrik horrekin ingo topo. Egongo dia bai, programa, esku hartze, gida ezberdinak psikologiakin lotuta dauzenak, izango dianak baliagarriak ez bakarrik profesionalantzat, baizik eta ikasle, erabiltzaile, pitin bat, zentzu horretan gizarteratziana, ez? Eta, irakurteko euskarri zarago, bideoak txertatuko dira. Eta gero, daku bai, beste atal bat, psikologia fakultatiak eta elkarguan zerrendia agerketan dana, eta euran webgunetara sarreria, eta baita, psikologiakin zerikusia dagoen bestelako eragile batzuk be. Eta, aipatutakoaz gainera, beste atal bat izango da parekidetasuna, Luisak hasieran komentadoen bezala, guretako oso importantia da parekidetasuna, eta jakin badakigun arren, eta saiaketan garen arren, modu zeharkako baten lantzen esparru danetan, ezinbestekoa pentsaien xakun, espazio zehatz bat eukitia behantzat. Orduan, hemen daku parekidetasunan atala bai, eta hemen baliabide eta tresna ezberdinak halko dia topau. Programa, gidak, esku hartziak, webgune interesgarriak, bideoak, eta bestelako baliabideak ez adibidez, euskaren erabilera ez sexista iteko gida bat. Eta atalaikin akabote aldera, daku beste azken apartado bat, deiketan dana baliabideak, eta hemen baita askotariko tresnak topau halko dira. Batetik, datu basiak, sare sozialak eta webguneak, eta baita euskararen erabilera egokirako baliabideak. Oso importantia da pentsaren xakun honetarako espazio bat eukitia, eta orduan hementxe sartu du. Eta, aipatziarren bakarrik, azkenengo eskutitz moduko honetan agerketan dana, dauela kontakturako bidea, eta orduan hemen zalantzak edo iradokizunak eduki eskero aldo zuela idatzi lasai asko, eta hoxe. Atalai dagokizunez eta webuniari dagokizunez, pilima eta hoxe gura geben komentau, interesantiena izango zen, hori saltzea ikia eta pilima geixo xaketia honetan danian. Así que hori nire parte, hori enekori pasauko xat hitza, así que hoxe. Eskerrik asko, Ana, eta eskerrik asko gerturatu zareten guztioi. Eta eskerrik asko bultzada emateagatik proiektu honi edapena eta pixkat harrera bideratzeagatik, ez? Esan bezala, psikologo euskaldunen 3. topaketatan hainbat utxune antzeman genituen eta bertatik dator gune virtual honen sorrera. Bide honetan, ezinbestekoa edo erabateko garrantzizkoa da UEurekin izan dugun harremana, UEurekin izan dugun tratua, nolabait esateagatik guk izan genuen ideia, gure ingurutik eratorri zen proiektu bat edo ideia bat izan zen, eta UEuk nolabait esateagatik eskua jarri du, eta ideia eta eskuaren bitartez proiektu hau gauzatzen ari da momentu honetan. Beraz, eskerrik asko benetan, sortu dugun talde eragile honengatik,
eta zentzu honetan lehenik eta behin eskerrak euri bestela ezinezkoa izango baitzen proiektu hau. Bestalde, lan tekniko, administratibo eta kudeatzaile honetaz gain, hainbat laguntza, hainbat konpromezu lortu ditugu webgunearekin, eta besteak beste, EHU, Nafarroako Unibertsitate Publikoa, Nafarroako Unibertsitatea, Deustoko Unibertsitatea, Bizkaiko Psikologoen Elkargo Ofiziala, Nafarroako Elkargo Ofiziala ere, eta gure asmoa da, unibertsitateetatik eta elkargoetatik haratago joaten eta eragile ezberdinengana jotzea ere, beraien konpromezua lortzeko nolabait eta azken finean sare hau sendotzeko, egonkortzeko eta edatzeko. Honetaz gain, interneten egonda, munduko edozein txokotan dauden euskal psikologoen komunitate virtuala sortzea ekarriko du webgune honek, eta guretzako lorpen handia da hau. Hain zuzen, helburu nagusi batzuk aipatuko ditut, eta begia esan, aipatzen joan izan dira, baina sakonduko dut 4 puntu edo 4 helburu nabarmenetan, ez? Batetik, informazio eta komunikazio teknologia erabiliz, psikologia komunitate euskaldunaren bilgunea sortzea. Bigarrenik, psikologiarekin erlazionaturiko ezagutzak euskaraz sortu eta edatuko duen sarea garatzea. Hirugarrenik, psikologiarekin zerikusia duen komunitatearen komunikazioa eta interakzioa bultzatzea, azken finean egonkortzea gure harremana. Eta laugarrenik, psikologia zientziaren jakintza gizarteratzea, gaur eguneko gizartearen egoerari arreta berezia eskainiz. Honela, erabilgarria, erakargarria, dinamikoa izango da, egunero elikatzen, egunero egokitzen, egunerokotasunean oinarrituta. Horretarako, eraberritze hau eta estatiko-tasunetik dinamikotasunera salto ematea erabateko garrantzia du. Esan bezala, arlo ezberdinetako munduko edozein txokotan dauden psikologoen topaketa izango da hau. Nire partez niri dagokidanez erabateko ilusioarekin, erabateko motivazioarekin, azken finean guk elikatzen eta sortzen eta garatzen dugun jakintza hau erabilgarria dena gizartearentzat, oso maila gertukoan bilakatu nahi dugu eta gizartearentzat eskuragarri jarri. Beraz, konpromezua dugu bai hizkuntzarekin eta bai gizartearekin, eta erabateko ilusioarekin eskerrik asko eta nurri emango diot hitza. Bueno, Gunetuz sarearen bitartez, hainbat lorpen eskuratu ditzakegu psikologiako ikasleok, eta nire ustez garrantzitsua eta baliagarria izango litzateke denek parte hartzea gunea osatzeko eta psikologiari buruz gehiago ikasteko. Hau da, nire buruz, egunerokotasunean ikasten duguna psikologiako klasetan praktikan jarri ezakegu webgunean. Baita ere beste ikasle eta psikologikin hitz egiteko aukera izango genuke, gure zalantzak argitzeko, gauza berriak ikasteko eta esperientzia ugari edukitzeko. Bestalde, posibilitatea daukagu ikastaro eta lan eskaintzak egiteko, eta hau oso lagungarria dena gaur egungo egoerarekin. Eta esan beharra dago, gune hau ez dela egin soilik psikologo euskaldunetan pentsatzen, ikasle eta euskal gizarte osoan kontuan izan dira ere, aprobetxatu beharko genituzke ematen dizkiguten baliabide guztiak, elkargune honekin gure etorkizunari buruz psikologoak bezala gehiago jakin dezakegu, eta gure inguruko pertsonak lagundu itzazkegu. Hainbat albisten bitartez besteekin hitz eginez, aholkuak emanez eta bar. Bestalde, gure burua zaintzen eta ondoeza desagertarazten ikasi eta lortuko genuke. Bai guretzako, bai maitatzen dugun jendearentzako. Horregatik pentsatzen dut psikologo eta ikasle euskaldunok zortea dugula. Gurea eta gure onuratzat den gune bat sortu eta garatzen saiatzen ari direlako.
Denek parte hartuz, elkarlanean arituz, sortu dezakegu txoko seguru bat. Beti izango duguna gure arazoak, zalantzak edo jakinminak asetzeko. Eskerrik asko. Bueno, mila esker, hori azpimarratzea, igual, web URL-a teknikoki, elbidea, gunetuz.eu.eus, inork ez du esan izena den nondik norakoa, egia esan, oso izen polita eta egokia gunetuz, asko gustatu zait, daukagu, gu euskaldunak, psikologoak, gune, baina net ere koloretan, ez da koloretan ikusi, baina net sarearekin eta huz jarrera, hola, kolaboratzailea, eta hola, nik uste izena dena biltzen dula, eta diseinua nondi data, baina oso polita, gaina nik uste gogoratzeko ermeza dela, eta bueno, errepikatzea, urentzat plazer bat izan dela, sailaren ekimenean parte hartzea, eta horrela lortzea zuen lanarekin errealitatea izatea, gaina ez dago egune bat izango dena, baizik eta ikusi duzuenez kargatuta dago informazio asko, eta aukera ematen du jendeak izena eman dezan, eta, bueno, aldadila praktikan, hola, saritze hori, ez? Ez dakit galderarik edo jakin minik edo dagoen hemen. Bai, izan ere, bueno, zenbait psikologo elkargoren babesa jaso dugu, eta besteak beste hori da eskatu genien laguntzetako bat, beraiek psikologo euskaldunen kontaktuak edo, behintzat pasatzea, ez dakite hortan aigea, baino bai, asmoa da, hortarako atal bat edo toki bat sortzea, bai, asmoa hori da. Eta horretaz gain, sentitzen dugu izango dela webgune bat egunerokotasunean oinarrituta, eguneroko beharrei erantzuna emango diona, eta zentzu honetan proiektua bizirik dago, eta intentzioa da sortzen diren edozein beharrei erantzutea. Ederra izango zen, eskaini ahal izatea zein den psikologo maila profesionalean edo maila klinikoan gabiltzan sare bat osatzea eta behintzat jendeak jakin dezala nora jo dezakeen, baina esan dagoa, hemen maila horizontalean eraikitzen ari den proiektua da, eta ez du intentzio bat printzipioz iragarki bat izateko psikologoentzako erez. Ez, baizik eta hasteko goazen psikologoak elkartzea, goazen hausnartzea psikologia eta euskararen arteko lotura honen inguruan eta gizartea nola kokatzen den honetan, eta behin sarea osatuta ikusten bada behar hori, niretzako egia esan politia izango zena, baina sare berak erabaki beharko zukeen zerbait izango litzateke, aurrera. Ideia izango litzateke guztion artean hori ikusi ezkero, maila horizontalean hori eskaini ahal izatea. Hasteko kanala izango genuke psikologoen artean, eta plazaratzen dugu espazio bat non komunikatzeko aukera zabala egongo zen, eta ea ze sortu eraiki eskaini dezakegun, eta bueno, ze hemendik hau abia puntua da, agerraldi publikoa da hau, baina proiektu hau denbora darama gure buruan, eta ikusi dezakezue noiztik daramagun adibidez berriak jasotzen, eta lehenengo berria duela 8 hilabete ingurukoa da,
Beraz, ordutik daramagu jasotzen eta pentsatzen, eta hasi genienetik aldaketak izan ditugu, eta espero dugu, hau ere, honek ere, aldaketa asko izatea, eta dinamikotasun horren baitan, bukatzea proiektua. Eta horren arira, erabiltzaile guztiei, parte hartzea, erabiltzaile guztiak parte hartzea gonbidatzen ditugu, guztiok izan gaitezkelako gunetuz webgunearen egileak edo, eta zentzorretan oso garrantzitsua da guztion parte hartzea, beraz, animatzen zaituztegu. Lehenengo webgunea esploratzea, pixkat bidai virtual bat egitea, eta gero, zuen ekarpena, gainaia foro bat iriki dugu, jendeak bere ekarpenak egin ditzan, hobekuntza proposamenak edo egiteko, eta guztien artean proiektu hau aurrera ateratzea izango litzateke helburua, beraz parte hartzea, sustatzea oso garrantzitsua izango litzateke. Aipatu bezala lehenago aipatu dugun moduan, beraz animatzen zaituztegu guztiak parte hartzera eta gurekin proiektua bultzatzea. Agian galderak ideiak bilakatu daitezke hemen. Beraz, galdera gehiago egonezkero, bikaina izango zen, eta horrela, eraikuntza lan honetan hemen bertatik hasi gaitezke. Bai, nahikoa. Bai. Bale, mila esker, zorionak eta erabilia izan dadila. Hori da, hala bedi. Eskerrik asko. Eskerrik asko.